jartzen baditugu hainbat lagun estatua edo kuadro bera kopiatzen, itxuraz bederen kopia berdintxuak lortu beharko genituzke. Baina hori ez da gertatzen. Gutariko bakoitzaren garunak, pertsepzioa dela medio, bere erara interpretatzen du jasotzen duen informazioa. Horregatik ez dugu denok berdin ikusten. Gainera, begien bidez, garunetara iristen zaigun informazioa beste zentzumenek bidaltzen digutenarekin nahazten da. Horren ondorioz, bakoitzak irudi beraren irudi bat ikusten du. Koloreak botere irukoitza dauka. Ikuslearen gan zirrara sortzeko boterea, ikusleari emozioa adierazteko boterea, eta koloreen esan nahien bidez eraikitzeko boterea. Baina norbaitek aurrean daukazuen pantalla zer koloretakoa den galdetzen badizue, bere erantzungo duzue laranja kolorekoa dela. Eta beste kolore batzuk jartzen badizkiogu gainean, orain ez da lehen bezain laranja garbia koloreak ez dira behin betikoak izaten. Euren arteko erlazioaren emaitza izaten dira. Begia da ikusmenaren organo nagusia. Eta hala ere, irudia fokatzeko kristalinoa deitzen den objektibo bat daukan argazki kamera ilun bat baino ez da argi izpiek kristalinoa zeharkatzen dute eta irudia betxarean edo erretinan eratzen. Betxarea edo erretina argazki kameran pelikula izango litzatekeena gutxi gora bera eun eta hogeita amar milioi nervio osatua dago. Jasotako irudia nervio horietan eratzen da, nervio optikoaren bitartez garunetara igorri aurretik. Garunetan interpretatzen eta berregiten da. Begiak eun eta iruro bederatzi tonu bereiz ditzake. Tonu hauen nahasketak ia mugagabe bihurtzen du gure begien hautemate edo pertsepzio ahalmena. Hala ere, begia ez da gai kolore eta tonu guztiak bereizteko. Gogoratu, margolarien kolore primarioak horia, gorria eta urdina direla. Kolore horien osagarriak bestalde, laranja, morea eta berdea. Bideo honetan egingo ditugun azalpen eta ariketak, margolarien zirkulu kromatikoan oinarrituko ditugu. Zirkulu kromatikoak harmonia eta kontrastea zer diren ulertzen lagunduko digu. Harmonia eta kontrastea objektu ingurune naiz gainazal batean bildutako kolorek gugan eragiten dituzten sentsazioak baino ez dira. Esan dezagun hasteko kolore harmonikoak harmonia adierazten duten koloreak direla. Efektu hau batez ere gama bereko koloreak erabiltzen ditugunean gertatzen da. Hau da, kolore beraren aldagaiak erabiltzen ditugunean. Zirkulu kromatikoan bi kolore daudela ikus dezakegu. Bat primarioa, horia, eta bestea sekundarioa, laranja. Zirkuluaren beste aldean gorria eta urdina primarioek morea sekundarioaren ondoan jarrita, kolore harmonia sortzen dutela ikus dezakegu. Baina indarra undieneko erlazio harmonikoak, kolore primario baten, sekundario baten eta bien nahasketatik sortutako tarteko tonuaren artean eratzen dira. Beste gama harmonikoak kolore sekundarioen eta alboetako tarteko tonuen artean sortzen dira. Hau da berde horiska, berdea eta berde urdinska irukotearen kasua. Laranja horiska, laranja eta laranja gorriska irukotearena. Eta gorri morea, morea eta more urdinska irukotearena. Eta jakina, goiko irukoteak elkarren artean nahastuz, tarteko tonuak sorditzakegu, eta gama edatu. Zirkulu kromatikoan primarioen aurrean daudenei kolore osagarri deituko diegu. Kolore osagarriak laranja, berdea eta morea dira. Kolore hauek bi primario nahastuz lortzen dira. Zirkulu kromatikoan ederki asko ikusten da kolore sekundarioak primarioen aurre aurrean daudela. Kolore osagarriak bata bestearen ondoan jartzean ikus zentzazio bizi-bizia sortzen da, astoratzailea. Berdea eta gorria edota laranja eta urdina bikoteetako koloreak elkarren ondoan jarriz, dardara modukoa sortzen dute. Horiaren eta morearen arteko kontraste kromatikoa ez da hain ikusgarria izaten. Zuria, grisa eta beltza ez dira kolorearen espektrokoak eta kolore garbien mailaketatik kanpo utzi ohi dira. Kolore osagarriak euren artean nahastuz gero tonu neutroak lortzen dira. Koloren nahasketak margoekin egiten ditugunean oso zaila da grisen tonu garbiak lortzea. Gehienez ere tonu grisaskak lortuko ditugu. Bestalde, hiru primarioak nahaztuz gris iluna lortzen da. Hiruak bata bestearen osagarriak baitira. Gris neutroak, beltza eta zuria nahastetik sortuak, irudi bateko koloreen artean integratzen denean, beste kolore baten itxura ardezake inguruan dauzkan tonuen eragina dela eta. Horrela bada, morearen ondoan gris horiska bilakatuko da, eta horiaren ondoan more itxura hartuko du. Kolore beroak beroarekin lotu ohi diren koloreak dira. Horiak, laranjak eta gorriak alegia. Kolore hotzak berriz hotzarekin lotu ohi direnak, berdea eta urdina besteak beste. Morea eta bere aldagaiak bai hotz bai bero izan daitezke. Urdina eta gorria baitira euren aita eta ama. Horrela bada, gorria nabarmentzen bada, morea beroagoa izango da. Urdina nabarmenduzkero, hotzagoa. Kolore beroen eta hotzen arteko bereizketak zirkulu kromatikoa bitan banatzen du. Bi multzo handi dauzkagu beraz eta kontrasteak eratzeko modu berri bat. Kolore beroak hotzak baino deigarriagoak dira, laranja biziaren tonua urdinarena baino beroagoa da, baina kontraste hori ez da hain nabarmena, gorri laranjatua gorri morearekin alderatzen denean. Bestalde, horiak beroen multzoan kokatzen diren arren, limoi horiak berdearen ukitua daukanez, kolore hotzen tankera hartzen du, eguzkiaren horiarekin edo berde hotzarekin alderatzen bada.